Bai, bueno, berezia ez. Gainera ez usteko bat izan da, zeren nik, bueno, aurten ez naman, espero, ba, hainbeste protagonismo gitzia, ez. Azkenean, ba, bueno, ba, labur bat egin un, eta derrepente, ba, zabaldu dute lehiotxo bat hor laburrentzat, eta, bueno, argitu zostan lehenengo, ba, belodromoko belodromoan botatzeko ba, aukera hori, proposamen hori, izugarri guztu jaten, sekular nahi zegoen belodromoan, baina izugarri guztu jaten ba, haunditasun hori, eta, bueno, eta gero etorri zian ba, beste ba, bost pase ez, zabaltegin, eta bueno, ba, izugarri politxa, ez, ba, azkenean laburrak erakusteko ite ditu, eta bueno, ba, oso politxa, eta gero, bueno, aparteia gero ondoren etorri zan, ba, ba, epaimaikide izateko aukera hori, eta, bueno, ba, oso pozinao, disfrutatzen, ez? Ba, beste modu batera, zeitzi, bueno, ba, nik ez ditut aukeratzen ikusi behar dituan pelikulak, eta, bueno, ba, euki ditut hor, ba, ba, bueno, denbora gutxi dazkate zinemiratik kanpoko pelikula ikusteko, ez? Baina, bueno, oso gustora nabil, zinemaldia beste ikuspuntu batetik gero bizitzen, eta, bueno. Na, Ales de la Iglesian, ba, zugarra murdiko zorginak, ez? Eta, bueno, egisa esan, izugarri gozatu neban. Ikustu eta aspalditik ez neban hainbeste gozatzen, hola, zine komedia baten, ez, ez dakit, ba, goratuztan txikitako zineko esperientziak, ez, eta botaren neban faltan, ba, txikitako lagun bat onduan, pixkat, ba, hortxe, ez, interaktuatzeko, ez, eta, bueno, ba, hori izan da ikusi dudan pelikula bakarra. Ba, bai, ez, geratzen dian, bueno, gaur azte azkena, ja, bigarren pelikula ikusi dut, gero, zazpitarritan beste bat ikuste dut, bi harriru pelikula ikuste ditut, eta, ja, ostegun, ostiralian, ja, dator bat, deliberazioa, epaimaiki, ba, gure erabakia hartzeko momentua, bueno, ongo da horten zio puntxin babe bai, gero, bueno, bazkalduko deu, bueno, ba, beste, ez dakit, egun berezi izango da, ez. Eta gero, ba, zapatua, be, nahiko liatuta, zeren dauko belodromoko proiektzioa, lagun pilo bat, eta, bueno, familia dator, da, bueno, egun politxa izango da, eta gero, gainera, ba, galan entregatzen dut, ba, zinemira saria, ez dakit zeini, eta, bueno, ba, nahiko estres, bai, politxa, politxa. Egisa da, zela troke, aidara gustatzen asko, ez? Ja, zeginan, lehenengo proiektziotik, ja, bueno, jendea oso gustora aurten zen proiektziotik, gero kimuak eko pasean ere, ba, gero, ez dakit, irakurri dituan kritikak izan dira, bueno, beldurgarriak, ez? Hola, zinea egin lehik, ez? Eta, ba, ez daukat, kejatzeko arrazoi, egisa zen.